Bizitzan zehar lurrikara desberdinak sentitzen ditugu gure baitan, batzuk egunerokotasunean gertatzen dira, ez ustean, baina beste batzuk bizitzako une konkretu batzutan, ez? Izan haur bat izan dugulako edo ez dugulako izan nahi edo ahal izan, harreman baten hasieran, harreman barruan, bukaeran, lan aldaketetan, esango dut, sistemak ezartzen digun ustezko zoriontasun horren konstrukzioan ematen dian momentutan, ez? Lurrikara batzuk izan daitezke onak edo gertatzen diren une horretan sentsazio onak sortzen dizkigutenak, eta beste batzuk aldiz alderantziz, ezta? Bizipen mingarri edo zorigaiztokoak sortzen dituztenak. Baina badute denek amankomunean gure baitan gertatzen diala, gure hipozentroetan, ez? Eta leku hori da ukigarria ez den sakontasun bat. Zer gertatzen da? Lurrikarak hor gertatzen diala, baina guk ikusi nabaritu lurrazalean nabaritzen ditugula, azaletan, gure gorputzetan. Pertzibitzen dugun hori, edo bizi dugun hori oso urruti dago mugimendu sismiko horren fokutik. Eta hau esaten dudanean, ari naiz, besteek izandako lurrikaretatik ikusten dugunaz, baina ari naiz baita eta bereziki geure buruez, ez? Azkenean, non, noiz eta nola gertatu den lurrikara hori, eta non, noiz eta nola nabaritzen dugun guk. 7 ipuinez osatuta dagoela liburua, azkenean ipuin bakoitzari bere espazioa eman diote sorkuntza prozesuan, libre utzi dut, izan nahi edo izan behar zuen hori izateko askatasuna emana izan diet, gai desberdin asko azaldu dira, ez nik gai katalogo moduko bat jarri dudalako mahai gainean eta horiek jorratzen ibili naizelako, baizik eta idatzi ala eta sorkuntza prozesu hori gertatu ala azaltzen joan direlako, ez? Beak esan bezala segurazki asko nire lurrikara txikietatik eta gehientsunak pertsonaien lurrikaretatik. Noski, narrazioak independienteak izan arren, amaieran prozesuan osotasuna aztertu genunean ikusi genuen logikoa den moduan zeudela amankomunak ziren elementuak. Protagonista guztiak emakumezkoak direla, adin eta ezaugarri desberdinetakoak, eta bestalde badaude gai batzuk maiz altzaltzen direnak, ez? Gurasotasuna, maitasuna, desioa, nahiak, ardurak, ezinak, baina bereziki esango nuke liburuari osotasuna ematen diola harremanetan ezarritako ardatzak eta erabakien inguruko aferak. Egia da, arreta handia jartzen dudala harremanetan, detailetan, keinutan, ekintza txikietan, harremanen simetria eta asimetriatan, eta naiz soilik bikote harremanetaz ari. Erabaki bat hartu behar dugunean, erabakia hartzearen ataka komplikatu hori, baina ondoren eta askotan zailagoa izaten dena, erabaki hori benetan gauzatzearena dago, ez? Eta, lokatzoietan mugitu naiz, edo mugitu ditut pertsonaiak. Ipuinei dagokionez, lehenengo eta azken ipuinak dira luzeenak, Kuisinez Sante eta 5 eta 3, erritmoz pausatuenak eta agian nobelaren pultsura hurbiltzen direnak. Badaude 2 ipuin lehenengo pertsonan idatziak, Itsaso zuria eta egin behar nuena egin nuen. Itsaso zurian haur baten ahotsetik ezagutuko dugu istorioa, ausartuko nintzateke esatera ipuin horrek baduela tonu poetiko moduko bat, eta bestean, egin behar nuen egin nuen ipuinean, emakume bat arituko zaio beste norbaiti hizketan, ezohiko bakarrizketa batean, esango nuke. Exit ipuina da behar bada guztietan desberdinena, besteak egunerokotasunean errotuta daude, eta exit distopiara hurbiltzen da. Baina hala ere, bai pertsonaiak, giroak, gertakariek gertutasuna emango diote eta gertu sentituko dugu, eta horregatik uste dut enkajatzen dula baita ere liburu honetan. Ipuin askok iragana oraina kontrastearekin jokatzen dute, ez nik bai idazten egin itzala eta baino ondoren irudikatzen ditun eta ditut pertsonaiak kasu batzutan pentsatzen, ez? Orain lehertu den hau noiz hasi zen dardaratzen eta bestetan igual alderantziz, ez? Orain sentitzen dudan dardara hau ze lurrikaretakoa da. Esango nuke batzutan pertsonaiak kontziente direla iraganarekiko eta etorkizunarekiko lotura hortaz, baina beste batzutan ez hainbeste.